Lasai gutxi falta zaigun, 2014ko inauterietarako. Geure lurraldeko hainbat txokotan hasi diraia da motorrak berotzen. Goizean esaterako, Zubietako joaldunek mozorro eta karrozek lagunduta bisita egin diete Iturendarrei, baina asteazkenera bitartean herriz-herri ibiliko dira joareak astintzen. Aitorrek gehiago kontatuko digu. Egun handia gaurkoa Iturenen bertako joaldunek herriko kaleak zeharkatu dituzte eta Lasagako auzoan Zubietakoei harrera egin diete. Eta zenolako egun polita gainera gaurkoa, Urteko eguni politana. Hemen hola Iturengo egun astelena izaten da guretako egunik politana. Beste urte batez, ezta? Bazaudet hemen prestatzen Iturengo joaldunak, ez? Beti bezala urtarrilan azkeneko asteburua hartu eta inauteriak ospatzen dugu, ez? Orduan, gaur dugu gure eguna Iturenen, eta metxe gabiltz goizean gosaldu beharki, eta guain joaria jantzi. Ikusten dugu fuerte indartxo jarri behar diela, ezta joariak? Fuerte. Espada fuerte batzen, gero lasotzen dut garrako da, soinu duteko. Iduri du antzerkia egiten dugula pixkatez, baina ez dala. Egitaz joariak ongi estutu hor dira, eta gero soinu ongi ateatzeko estutu ongi egin behar dira. Eta behin ondo estututa kalera irteteko ordua da. Aizue Mark Elizei, gaur nora joan behar txarete ber? Lasagara. Lasaga auzora eta... Zuetzoaz Lasagara? Balaure hartzak. Nola egiten dute joarek soinua? Egingo dizue? Amauz urtetan egin izan aurrenako bezitu. Eta guain dazkat 3 Eta guain segitu, ez dakit zemaz. Egin uste dut hau bai gustatzen zaizu. Bai. Ni sentitzen, guantxezte sentitzen gerrian dazkaten ere. Joareak gaur protagonista, baina ikusi dezakezuen ez ere, euriak ez du ilauteria galdu nahi izan. Joaren soinua ere ezberdina da, ezta? Oso ezberdina, hau berukinta, hau ordunta soinu bi ateratzen du, berotzea, hau bustitzen delek, izmia sitzen da bueltaka, eta ez du ondo ibiltzen, eru bezala jotzen du garrun. Euria gaine bustitzen zat, ez dakit. Ni beru egin guztu biltzen naiz. Txakolin epixotean gero eta eurra. Azkenean eguraldia txarra izan badere, jende pila bildu da. Hemen, Iturengo plaza honetan ikusteko nola. Iturengo joaldunek harrera egiten zieten Zubietarrei. Bihar bisita bueltatzeko momentua izango da eta Zubietara joango dira. Iturendik, Aitor Perez, Euskal Herria zuzenean.